Gaute izarteako udalak antolatu duen aizialdirako egitaragua udako oporraldiak modu didaktikoan dibertigarrian eta lagunartean gozatzeko aukera ezin da. Bederatzi eta amabost urte bitarteko aurrei dago zuzendua udalekuen aurtengo ekitaldi hau eta eskualdeko toki desberdinetan burutuko dira. Laida kondartzan, bermeon, sukarrietan edo tamundakan. Uztaiaren batetik hogeta laura, bederatzi terdietatiko ordubietara izena emateko azkeneguna maiatzaren amarra izango da. Prezioak onakoa dira, Semealaba alaba bakar bat apuntatu eskero, eun daugei euro. Bi seme alaba apuntatu eskero, bigarrenak laro gehi euro ordainduko du. Eta iru seme alaba badira, irugarrenak berro gehi euro. Izena emateko epea zabalik da, plazak mugatuak dira, herrian erroldatutako gaztek izango duten lehentasuna, esan bezala, izena emateko azken denguna, Maiatzak amar barikua. Kulturretxera joan beharko da, informazio gehiago bertan, bederatzi lau zibizazpi amabost irurogeteiru telefonoan.